Iepa kaixo, amabigarrengo astia atzian utzi dugu, amabigarrengo astiakin hasiko gea, eta gehiegi luzatu gabe jakin astea aurreko astia bezala izango gara, astelena, asteartia, osteguna, ostirala, larunbata eta igandeko entrenamenduakin, beraz, adi! Astelena igerik eta hasiko gea 200 metro igeri iten, hori bai, 75 metro bat intensidadean eta respirazion bilateral landuz, eta beste 25 metruak hankak landuz. Hartuko ditugu pula eta palak, eta ingo ditugu 4 bider 25 lau intensidadean batetik bestea 15 segunduko atxeden utziz. Palak utziko ditugu, pulakin jarraituko dugu eta ingo deuna da 7 bider 100 metro. Batetik bestea 45 segunduko atxeden utziko dugu, baina adi 100 metruak bizatitan banatuko ditugu 75 metro E3 intensidadean eta beste 25 metro E0 intensidadean. Pulakin jarraituko dugu, palak hartuko ditugu berriz eta ingo deuna da 4 bider 25 metro E4 intensidadean eta batetik bestea 15 segunduko atxeden utziko dugu. Bukatzeko 50 metro txalupa estilo ingo ditugu lasai-lasai eta ariketa osagarri bezala pesak jartzeizkigu hektorrek. Asteartia, bizikleta eta korrika. 75 minutuko entrenamendu bat ingo deu E1, E3 intensia bitarte hortan eta 85 eta 85 RPM edo kadentzian. Gogoratu entrenamendua malkartsua izan berdula. Entrenamendua bukatzian, bizikleta utzi eta korrika eta jungo gea. Ingo ditugu 3 kilometro E2, E3 intensidadean eta 3 kilometro bukatzian 5 minutu trostan lasai-lasai rekuperatzeko. Osteguna igerik eta ingo ditugu 300 metro Z1 intensidadean edo abiaduran eta respirazion bilateral landuz, hori bukatzean hartuko dugu pula eta serie batzuk eta jungo beha. Aurrenengoa izangoa 3 bider 100 Z2 intensidade edo abiaduran eta batetik bestea 20 segunduko atxeden utziko dugu. Gero pasako gea 12 bider 50 metro itea Z2 intensidade edo abiaduran ebai eta batetik bestea gogoratu 15 segunduko atxeden utziko deula. Azkenengo tanda izangoa 2 bider 50 metro eta hemen intensidadea pixkatiko itea abiadura Z3 eta batetik bestea atxedena 20 segundukoa izangoa. Bukatzeko ingo ditugu 100 metro E0 intensidadean eta ariketa osagarri bezala kore jartzeigu hektorrek. Ostirala eta larunbata bizikletako entrenamendua. 120 minutuko entrenamendu bat izangoa E1 eta E3 intensidade bitarte hortan 85 eta 85 RPM edo kadentzian eta gogoratu entrenamendua malkartsua izan berdula. Hemen hektore jartzeiguna da 12 kilometro E3 intensidadean inberritugula eta 85 eta 105 RPM edo kadentzi bitartian. Igandia, korrika! Hasiko gea 5 minutu E1, E2 intensidadean, jarraian beste 5 minutu E2, E3 intensidadean, hori bukatzean 3 minutu trostan ingoitugu, gero ingoitugu 45 segunduko sortzi serie, sortzi aldiz 45 segundu ingoitugu E4 intensidadean eta atxeden bezala 45 segundu E2 intensidadean ingoitugu. Hori bukatzean 3 minutu trostan ingoitugu lasai-lasai rekuperatzeko eta berriz beste serie bat ingo dugu. 7 bider 30 segundu E4 intensidadean eta atxeden modura beste 30 segundu ingoitugu E2 intensidadean. Hori dena bukatzean pliometria ariketak ingoitugu eta bukatzeko 5 minutu trostan. Ikuste zuen bezala, entrenamendua ja ez dia makalak, ez dia errexak, ez dia hain lasaiak, baina bueno, ja azkenengo astetan sartzen egea eta ez dago besteikan. Animo danai eta eurra!